Nik uste dut Euskal Herrian ikaragarrizko aniztasuna dagoela musikan eta azkenean zaila dela ere programatzaile batentzat guztiaren berri edukitzea, ez? Eta gero denok joko dugu estilo konkretu batzuetara eta orduan aniztasun horretako lagin bat behintzat heldu dadin programatzaile horrengana eta hausnarketa sortu dadin ere gure artean. Guretzako oso garrantzitsua dira topaketa hauek, benetan gure eguneroko lanean asko laguntzen digutelako eta batez ere gure ikuspegiak eta ezagutzak aberasten dituztelako, ez? Azken finean proposamenak zuzeneko musikarekin eta lan jardunaldi batean hainbeste proposamen ikusteko aukerak benetan oso garrantzitsua delako eta horrek gure programazioetan nolabaiteko eragina daukalako. Benetan gertatzen da, kontzertu batean gertatu daitekenaren eredu txiki bat, ez? Ikus dezakezu eta benetako konexio humano bat dago, ez dagoena pantaila baten bidez esate baterako, ezta? Edo aurkezpen batean non ez dagoen benetako eszenaratze hori. Beste dimensio bat hartzen dula, nik uste dut beraientzat eta guk ere hartzaile bezala eta programatzaile bezala zuzeneko musika horrekin askoz ere referentzia zuzenagoa dakazu gero programatuko dezunerako.